errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Partitiboa kasu berezi xamarra da. Izatez, nor kasuaren barruko kasu bada. Partitiboa irik kasu markaren bitartez gauzatzen da, eta mugagabean bakarrik deklinatzen da. Partitiboarekin aditza beti singularrean doa. Ez dut gizonik ikusi? Ba al dago ardirik. Neskarik badator, esan. Partitiboak, nor kasuak duen funtzio bera betetzen du perpausean. Iragan gaitzetan, subjektu funtzioa betetzen du. Ez dago lanik. Eta iragankorretan, objektu funtzioa. Jonek ez dauka lanik. Adibide labur bat ikusiko dugu. Aizu Iane, itxaron, hartu alduzu boligraforik. Ba ez, ez dut hartu boligraforik. Lasai, mai gainean boligrafo mordoa daukazu. Eta urik, ipini alduzu urik. Bai, botila handi bat ur eta edalontziak jarri ditut. Badakizu Iane, ez zaude bakarrik. Ez hoxe, laguntzarik behar baduzu, hemen gaudegu laguntzeko prest. Eskerrik asko lagunak. Aizu Nerea, zein da Euskal Autonomia Erkidegoko mendiri garaiena? Zer? Ea zein den Erkidegoko mendiri garaiena? Ba, Aizkorri. Zergatik? Ba ez. Ez da ba Aizkorri. Zein da ba, jakin badaiteke? Baldaukazu dirurik. Dirurik? Asko ez, baina zertara dator galdera hori? Informazioak 5 euro balio ditu. 5 euro? Beno, Mikel, utzi ergelkeriak alde batera, eta esan zein den Erkidegoko mendirik garaiena. Erkidegoko mendirik garaiena Atxuri da. Aitxuri? Bai, Aizkorri mendizarran dago. Atxurik 1541 metro dauzka. Eta Aizkorrik 1528. Ez da ba Aizkorri. Zein da ba, jakin badaiteke? Baldaukazu dirurik. Eta urik, ipini alduzu urik. Ez hoxe, laguntzarik behar baduzu, hemen gaudegu laguntzeko prest. Erkidegoko mendirik garaiena Atxuri da. Ekarri duzue dirua? Nor kasua. Denok dakigu zer iburuz ari naizen. Bideoa ordaintzeko dirua, txangoa ordaintzeko dirua, sarrerak erosteko dirua, garraiolariari emateko dirua, eta abar. Ekarri duzue dirurik? Partitiboa. Ez gara diru kopuru jakin batez hitz egiten ari. Bai? Nerea? Bihar ordainduko ditu sarrerak? Ekarri dirua ados? Ongi da, ahaztu gabe eramango dut. Mikel, bihar ordainduko ditut sarrerak, ekarri dirua ados? Ongi da, ahaztu gabe eramango dut. Ekarri alduzu dirua? Bai, ekarri dut. Hartu. Ez dauka dirurik kontzertura joateko. Lastima. Ba prestatu tortila on bat guretzat, goseak etorriko gara kontzertutik eta.